Gaztango emakume mundu martxatik salatu nahi dugu Nafarro Ainetzen gertutako eraso sexista eta bueno, erran ekintza hau edo gertaera hau ez dela gertaera isolatu bat Euskal Herrian eraso sexista haunitz daude eta ere mu edo toki konkretu batean gertatutako zerbait eta bueno, erran borrokatzeko goguak ditugula eta segituko dugula honetan eta horretarako ba, importantia da elkartzea, emakume eta jendarte guztiaren indarrak batzea eta ba, bueno, ba, indarkeria sexista honekin bukatu ahal izateko.